Zoriontsuak nortzuk diren aurkezten deusku hemen Jesusek, egiazko zoriona non aurkituko dugun alajaina. Izatez, danok gabiltza zorionaren bila. Gaur zoriona gauza asko eduketxean, ipini da, asko eduki eta asko gozatu. Asetasuna eta miskebria goiburu egin dituan gizarte bat osatzen dugu. Baina behin-behineko zoriontasun honek ez dakar benetako zoriona. Inoiz bez ez baita asetzen, beti gehiago nahi omen baitu eta. Horrela, gainezka bizi diran aberatsak eta boteretsuak antza ez dira besteak baino zoriontsuago. Ezin omen bai dute inoiz asetu eta gehiago eduketzeko duten gozea. Bata lortu orduko ze, bestea lortu gura dugu eta holerlantxe etenbako bidetik itzulika eta mitzulika inoiz bez ezinik abiltza. Gure filosofiak eta Jesusenak ez daukate alkarren antzik. Jesusentzat zorionekoak diranak munduarentzat zoritzarrekoak dira. Munduarentzat nortzu dira zorionekoak ba? Aberatsak, garaile diranak, txarto artean doazenak, dana aukera daukatenak. Oienetariko ze gizakiak oratu eta omentzen ditu munduak. Jesusek gizaki munduzale hau sakarrontzira botaz, gizaki eredu berri bat aurkezten duzku, mendiko hitzaldi honetan. Jesusen molderik ateratako gizakia, zorionekoak pobre eta apalzaretenok, dino Jesusek, sufritzen dakizuenok, negar dakizuenok, zorionekoak pobrea azten dakizuenok, maitasuna eta erruke emoten dakizuenok, zoriontsuak bakea eta alkartasuna ereiten duzuenok, bihotz beheratasuna, zenikortasuna, zuzentasuna, egarria, errukia, bihotz garbitasuna, bakea eta jainko zaletasuna taruazonok. Horiek omen dira Jesusen erreinuak loratzen diran landarak. Bestelako mundua genduke bihotz garbion bera, samur eta errukitxoak bagina gizon emakumeok. Gube horren artean ikusi gura gaitu Jesusek mendiko hitzaldi honetan. Bere Espiritu Santuaren indarraz era horretara bihotz parritzeko gai izan gaitezala. Ala beti.